Euskalgintzaren kontseiluan batzen garen eragileok, zoritxarreko adierazpen bat egitera behartuta ikusi genuen gure burua iazko azaroan. Euskara eta euskal hiztun komunitatea larrialdi linguistikoan geundela adieraztera. Ez izan bat ere dudarik. Pozarren esango genuke, euskararen normalizazio eta biziberritze prozesua aurrera doala sendo. Baina tamalez, datu eta joera soziolinguistikoek, estatus politiko eta juridikoan ditugun eta gehitzen ari zaizkigun gabeziek, eta gizarte aldaketa azeleratuek, aurrez aurre jarrituako erronka berriek, etorkizuna jokoan dugula ohartarazten digute. Inork ez du ukatzen azken hamarkadetako aurrerapena. Baina laster eta irmo euskararen aldeko hizkuntza politiketan urrats handia egin ezean, atzera egiteko arriskua larria da. Nafarroan nabaria da arrisku hori. Siadekok UEMarentzako egindako azken proiekzioak kezkarako arrazoi asko ekarri ditu. Baina azpimarragarrienetako bat da, aurre ikusten duela, 1981tik gaur egunera arte gertatutako euskaldun kopuruaren hazkundea eten egingo dela. Are, hiztun galera gertatzen hasi daitekeela kopuru erlatibo zein absolutuetan. Indartze fase batetik galera fase batera heltzeko arriskua hurbila da. Ezer egin ezean. Hau da, euskararen aldeko hizkuntza politika sendorik egiten ez bada. Eta dudarik gabe Nafarroan, lurralde gehienean, euskarak ofizialtasuna ukatua izatea oinarrizko oztopo bat da behar bezalako hizkuntza politikak egiteko. Ofizialtasuna ez baita hitz hutsal bat, ez da eslogan bat. Ofizialtasuna hizkuntza bati eta batipat hiztun komunitate bati gutxieneko nor izate aitortza egitea da. Gutxieneko berdintasun aukera ematea. Eta jakina, minorizazio egoeran dagoen hizkuntza eta hiztun komunitate bati normalizaziora, berdintasunera, heltzeko aukera emango dioten politika publikoak, hizkuntza politikak, segurtasunez eta iraunkorki egin ahal izateko zorua. Era berean, euskara ofiziala Nafarro osoan izatea, Nafarren arteko desberdinkeria eta segregazio egoera konpontzea da. Horixe baita gaur 39 urte onartutako euskararen legearen ahobiko kaltea. Batetik, euskaraz, Nafarroako berezko hizkuntzan ardazten diren milaka nafarrek urratuak eta ukatuak dituztela beren hizkuntza eskubideak egunerokoan. Eta horren alderantzian, ifrentzuan, milaka nafarrek ukatua dutela Nafarroako berezko hizkuntzara hurbiltzeko aukera. Ukatua ezagutza, ukatua harremana. Eta bien baturak dakar zonifikazioak berak ezarritako gizarte arrakala gero eta handiagoa izatea. Zonifikazioak zonifikazioa ekoizten eta indartzen baitu. Bestera batera esanda, indarrean den euskararen legea segregatzailea da. Aldiz, euskararen ofizialtasuna Nafarroa osora edatzea gizarte kohesioaren aldeko urratsa da. Justizia sozialean, bizikidetzan, askatasunean eta azken batean demokratizazioan sakontzekoa. Abiaburuan esan bezala, duela urtebete, euskara eta euskal hiztun komunitatea larrialdian direla adieraztera behartuta ikusi zuen bere burua Euskalgintzaren kontseiluak. Baina orduantxe bertan esan genuen hori ez dela lanturako edo etxipenerako dei bat. Aitzitik indarraldi ziklo berri bati ekiteko deia dela. Euskarari pizkunde berri bat ematekoa. Nafarroan pizkunde hori gerta dadin, eta batez ere luzaroan iraun dezan,
Ezinbestekoa da euskarak ofizialtasuna eskuratzea Nafarroa osoan. Hori da atzeraldia eragotziko duten hizkuntza politikak egiteko bermea. Horregatik, dei egiten diegu indar politikoei, forua mejoramenduaren inguruko eztabaida baliatu dezatela euskarari berdintasun estatusa emateko Nafarroa osoan. Ezinezkoak ziruditen beste hainbat auzitan posible izan da aldaketa. Posible izan dira gehiengo berriak. Nafarroako gizarteak kohesioan, justizian, bizikidetzan eta demokratizazioan irabaziko badu, hizkuntzaren auzian ere egin beharreko urratsa da. Beraz, izan dadila 2026ko abenduaren 15 zonifikazioaren 40. urteurrenaren ordez, euskara Nafarroa osoan ofiziala dela ospatuko dugun eguna. Pizkunde baterako urrats sakona. Besteak beste, horretan ahaleginduko gara Euskalgintzaren Kontseiluko kideok. Euskararen aldeko indar soziala auspotzen, batzen, hizkuntza baten biziraupenetik harago, gizarte kohesioan eta justizia sozialean sakontzeko duen garrantziaren berri ematen. Eta hori posible izan dadin, milaka euskaltzaleren ekimen eta bultzada beharko dugu. Euskara berriro ere lehen lerrora ekartzeko eta euskaltzaletasuna indartzeko. Badugu horretarako lehendabiziko hitzordu bat. Abenduaren 27an Bilbon, Miribilan. Euskaltzaleon batasuna eta indarra erakusteko. Euskara guztion ardura dela aldarrikatzeko. Eta hizkuntza politiketan aldaketa, paradigma aldaketa eskatzeko. Abenduaren 27an, elkartu gaitezen euskaltzale guztiok euskara Nafarroa osoan ofiziala izan dadin bultzatzeko. Nafarroan gerta daitekeen atzeraldia indarraldi bihurtzeko. Hizkuntza politika irmoak eskatzeko. Euskarari pizkunde berri bat emateko. Euskaltzaleon garaia da. Euskara ofiziala Nafarroa osoan. Euskara ofiziala! Garaia! Euskara ofiziala! Garaia! Euskara ofiziala! Garaia! Euskara ofiziala! Euskara ofiziala!